Ez, oso ondo jokatu duzu. Beste hilketa bat behar genuen. 3 argitu ditugu, azken 10-etatik? Beste porrot batek asko sendotuko luke nire harremana alkatearekin. Arazoren bat duzu beste detektibeekin, lotxagarri utzi behar dituzu. Ez, jauna. Polizia militarrengatik da? Artaburuak direla uste duzu, ez dutela ezer argituko? Ez, jauna, baina ez dezagun esan ez dakigula zergatik nahi duen armadak kasua. Ahalmen psikikoak. Noiztik dakizu bat dituzula. Zuk ez duzu uste euren interesa kasua isiltzea dela armadan eraginik ez izateko? Zure karreran gora egiteko ari zara? Ez daukat karrerarik, jauna. Lan bat daukat. Semea zaintzen dut eta ginduak betetzen ditut. Baina mutil hori gaur errepide baten ertzean hiltzen. Norbaitek egurpila baten moduan erre eta hondakinak animalientzat utzi zituen. Begirunez, zure semea izan balitz iraketik itzuli berria, ez zenion kasu horren axolagabe utziko beste bati, zeudotore agertzeko hauteskundeetan. Hori begirunez izan da? Asmo hori neukan, jauna. Tira, pentsatuko dut eta esango dizut. Ikerketa honetan galdutako segundo bakoitza. Ez duzu bakoitza. esan aginduak betetzen dituzula? Batzuetan esageratu egiten dut indarra emateko. Eta David? Barkatu? Zure semea. Ondo, mil esker interesagatik. Zure senarroi kaiku ura joaten zaio jokatzen ikustera? Zorionez, David oso baldarra da edozen kiroletan eta nahiago izaten du inork ez ikustea. Bueno, lastima ez da. Gainera bera ez da Daviden aita. Dena den, pertsona bitxi eta bazter utzitakoek egiten dituzte gauzarik handienak bizitzan. Institutuan quarterback izandako zenbat atxilotzen ditugu mozkortuta larun bat gauetan? Txikitatik ikasi behar da gogorra izaten. Ni quarterbacka izan nintzen institutuko taldean. Gogoan dut argazkiak erakutsi zenizkidala, jauna. Ez didazu bakean utziko Derfilen kasurrekin ez da. Zuk badakizu zer egin behar genukeen, jauna. Arraioa. Hillary? Bai, jauna? Baseko Fenderman kapitainarekin, mesedez.